Hasiera emango diogu beraz, lehenik eta behin, Asteasuko emakume taldearen izenean, mila esker honera gaur bildu zareten guztioi, gaurko egunean gurekin borrokan bat egiteagatik, eta, ekitalditxoari hasiera emango diogu. Prestatua daukau pixkat, batetik bala gonbidatu dugu beraien idatzia eta irakurtzeko. Bestetik herritarra den Nekane Txaparterik gaur goizean bidali digu atzerritik grabazio txiki bat, hori ere entzungo dugu. Ondoren taldea lanean egun hauetan herria ikusiko zenuten Kolore Morez josia, taldea lanean ibili geran artean prestatutako beste idatzi bat irakurriko dugu, eta bukatzeko guztioi banatu zaizuen hori kantatuko dugu guztien artean, eta horrekin emango diogu bukaera eguerdiko ekitaldiari. Beraz, mila esker berriro ere etortzeagatik eta hasi egingo. Asteasuko udalak hau batez adierazpen bat onartu zuen pandan otsailaren 26an. Ez dena irakurriko luzea dalako, baina puntu garrantzitsu batzuk laburtuko izkizu. 2019ako ere indarrean jarraitzen dute emakumeen aldarrikapenek, bizitzak erdigunera lelopean. Gizarte honen barnean emakumeen gain eragiten duten zapalkuntza eta diskriminazio sistema guztiak desagerrarazteko lanean gure udaletik eta martxoaren 8an emakumeok planto egitea eta bizitzak erdigunean jartzea aldarrikatuko dugu. Zaintza lanak dira garrantzitsuak, baina hori guztia eremu pribatutatikan atera behar degula uste dugu. Aurrekari guzti hauek aintzat hartuta Asteasuko udalak erabaki hauek hartzen ditu. Asteasuko udalak ardura hartzen du berdintasun erreala eta eraginkorra bermatuko duten politika publikoak burutzeko. Asteasuko udalak ardura hartzen du zaintza lanak bere politika publikoen erdigunean jartzeko. Asteasuko udalak mugimendu feministak deitutako greba dela eta ardura hartzen du udaleko emakumezko hautetsi eta langilei greba egin alizateko errestasunak emateko. Izan behar dut, udalean lanean gauden emakume guztiek greba egin dugu. Azkenik, herritarrak deitzen ditu emakumeen nazioarteko egunatik mugimendu feministak martxoaren 8an deitutako mobilizazioetan eta ekitaldi desberdinetan aktiboki parte hartzera. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz orain, mobiletik saiatuko bera Nekanek herritarroi bidalitako agurra entzuten, berak ere egun honetan parte hartu nahi baizuelako gurekin. Mailako gorakada fasistaren aurrean, emakumeok badugu erantzun irmoa. Borroka internazionalista, feminista. Fasistek, migranteak, LGTBQ eta batez ere emakumeak gaituzte jomugan. Urte luzez eginiko borrokaren lorpenak kendu eta espazio publikoetatik desagerrarazi nahi gaituzte. Sorgin eitza horretan feministok gara sorgin berriak. Kriminalizatuak heteropatriarkatuaren arauak ez onartzeagatik, eta sistema kapitalista, arrazista, kolonialistari oldartzeagatik. Eraso horretan, Eliza Santu Katolikoa eta erlijio guztiak dituzte bidelagun. Ikusi besterik ez dago, nola jo duten abortuaren eskubidearen aurka, berriro ere gure korputzak kontrolatu nahian. Baina ez dugu atzera egingo, ez esaneko emakume hotzanak bihurtuko. Aske izateko jaio ginen eta aske izateko borrokatuko dugu. Rosa Luxemburgek zioen bezala, norberaren jateak ez omen dira nabaritzen, hoiek tira egiten diren arte. Tira dezagun bada elkarrekin, zuen hortik eta guk hemendik, banaka eta kolektiboki zapaltzen gaituzten jate guztiak aportu arte. Gora, mutuko
feminista eta askeak.